Gasko Maialen, eta inaut, bukatzeko, zure txanda. Bai, bat, usten da. Bale, ba, Arratsaldeon. Ez ni naiz Inaut Aramendi, labeko militantea, ekintza sindikaleko ardura duena Ipar Euskal Herrian, eta ekintza sozialarena. Eta ekintza sozialean sartzen ditugun transbertzaleak diren gai desberdinak, izan ingurumena, migrazioarena edo etxe bizitzaren gaia ere sartzen ditugunak. Eta hori aparte ere, kidetu naiz Bidasoa Etorkinekineko elkartean, eta saiatzen dugu laguntzen edo antolatzen, pixkat Hendaiatik at, edo Hendaiatik pasatzen diren migranteak laguntzeko, bereziki Baionara joan nahi dutenak, edo Parise, edo Suizia, edo Alemania aruntz juten direnak. Goizontan aipatu dugu asko migrazioarena, eta konzeptu batzuk hartuak izan dira, baina iduritzen zait egon garela bereziki espainol estatuaren filosofia batean, eta bereziki migrazioarena hemen bizitzen direnei begira. Hemen aipatua izan da lehengo migratzaileak, bigarren urratxekoak, hirugarrenekoak, lehen aipatu dugun hori guztia, baina hala ere badago beste fenomeno bat azken urte hauetan denok ikusten duguna, bereziki muga inguruan bizitzen garenok, dela migrazioa, baina migrazioarekin batera transituan ibiltzen direnak. Migrante asko pasatzen dira Euskal Herritik, eta haietako asko eta gehienak segitzen dutela haien transitoa, eta ez dira Euskal Herrian gelditzen. Eta horregatik, aipatzen dugunean Euskal Herria, harrera herria, importantea da ikustea Euskal Herrian nola ematen ahalko genieken harrera albizain ondo, eta hori ikuste hor gauza asko aipatua izan dira gaur, baina ikusi behar dugu ere nola egiten dugun gelditzeko, eta askok informaziorik gabe segitzen dutela haien bidea Euskal Herritik soilik pasatzen dira jakin gabe Euskal Herrian direla. Kenduta gutako baten batek aipatzen balin badie zerbait ikusten ditugunean. Beraz, hori da dugun fenomenoa, nik uste 2018-tik goiti migrante asko ikusten ditugu bereziki Irunen iristen, eta hori evidentea gelditzen duen zerbait dela, eta haien, zenik esango nuke, 1989 edo 1989, kasik 1100 segitzen dutela, bai Frantziara jun nahian, zenta hizkuntzen gatik askotan, torra ipatzen dela, ber, gelditzen dela nola egiten dugun hizkuntzen gatik, baina frantses estatuak kolonizatu duela Afrikaren parte handi bat, ba, hizkuntza ere inposatua izan zaiela, eta hizkuntzatik beraz errestasunen gatik nahi dutela Frantziara joan askotan, naiz eta administratibokin nik esango nuke ez dela errezago haientzat, eta beraz hor daukagula olako giro bat nun ajunt desberdina dela hegoalde eta iparraldearen artean. Eta goiz hontan edo orain arte aipatu dugun guztia iduritzen zait egon garela Hego Euskal Herriko begiratatik begiratzen, eta sortu erakunde nazionala izanki, nik uste bere politika begiratu behar du nazionalean nola egiten dugun, eta aipatua izan diren gauzak askotan Madrilera begiratzen zaiola, ez soilik Madrilera, baizik eta ere Parisera begiratu behar dela, zenta iparraldean ala ere migrante batzuk gelditzen direla Ipar Euskal Herrian bizitzen, eta ikusi beharko genuke nola egiten dugun, eta lehenu aipatua izan den azken ariketan goizontan, migranteekin, etorkinekin, pertsona horiekin, guk beraiek horiek apurtzeko nola egiten dugun biharko Euskal Herria modu nazionalean, eta nola eraikitzen dugun hori guztia. Eta iduritzen zait, bi egoera jundezberniak direla, eta honen ardura ez da soilik frantses estatuaren arazo bat edo espainola estatuko arazo bat, baizik eta Europako arazo bat. Eta gutxi aipatu dugu hori iduritzen zait gaur,
Europatik etortzen diren agindu hoiek eta ezagutzen ditugun akordio hoiek, Malagako akordioa, Dublineko akordioa, eta hor badago gauza asko jolasten ari direnak. Eta horiek pairatzen ditugu bai Hego Euskal Herrian, baina baita ere Ipar Euskal Herrian. Eta beraz, hor, nik uste badago lehengo salaketa bat egin beharra, eta da informazioa, ze informazioa ematen zaien, Europan sartzen diren pertsona guzti horiei, milaka eta milaka pertsona ari dira Euskal Herritik pasatzen, eta ez soilik Euskal Herritik, Kataluniatik ere pasatzen dira asko, Italiatik, Greziatik, baina haietako askok Espainol Estatuan sartzen direnean, Kanarietan iristen direnean, Kanariz, Madrid, Madrid, Irun, Irun, Hendaia, Hendaia, Baiona, eta segitzen dutela, ez? Beraz, hor badugu 2018 olako korridore bat evidentea eta Euskal Herrian gurutzatzen duena atik zetarat, eta hor guk ze informazio mota ematen alko genuke, zenta momentu hontan soilik hartzen duten informazioa dela Espainol Estatutik jasotzen duten informazio bat, eta haien eskutik gestionatuak diren pertsona horiek. Haiek gutxitako batzuk eta gutxi batzuk egongo dira Hego Euskal Herrian, eta Hego Euskal Herrian legaltasun batean biziko direla, eta haietako gutxi batzuk Ipar Euskal Herrian sartuko dira, eta hor klandestinitate bateko egoeran biziko direla, eta hor beste arazo bat sortzen zaiela, egoera jun desberdinak, eta guk politikoki nola egiten alko genuke, Hego Euskal Herrian legala den pertsona bat, ilegala bilakatzea Ipar Euskal Herrian. Eta hori politikoki sorturentzat, ezkarabertzalearentzat, eta osotasunean gure jendartearentzat, ez dela onargarria izan beharko sistema bat, ez? Eta hor sartzen dira hizkuntzaren gauzak, sozialak, lehenu aipatu izan zen Arkaitzek plantatzen zuen klase ikuspunduarena evidentea dela, Irunen lan egiten alduen pertsona batek ez daukala permiso berdina lan egiteko Hendaian. Zergaitik. Nola posible den, ez? Ba, hori ere onartzen dugu eta gure egunerotasunean onartzen dugu. Orain hasten balima naiz frantsesez hitz egiten, seguraski esango dugu, badagora arazo bat. Eta hizkuntza esaten genuen importantea zela, baina ezin nuen tramparik egin, zenta Iñakik ulertzen du frantsesa eta itzulpena berdin berdina ingo zuen. Bueno, hori guztia nik uste daukagula eta beraz hor badago Europatik saratu behar dugun politika migratzaile arrazista bat. Alde batetik nire ustez politika horiek bi aukera ematen zai dielakun ikusten dugun pasatzen migrante horiei. Bat da politika migratzaile hiltzaile bat. Behar ez diren baldintzetan segitzeko haien bidea kriston arriskuak hartzen dituzte eta hil arte bultzatzen dituzte. Eta hor ikusten dugun bereziki azken 5 urte hauetan gutxienez 11 pertsona hil direla bidasoaren inguruan. Politika migratzaile hiltzaile bat da. Eta hori Europatik heldu da. Bigarrena da trafikanteren eskutan uzten dituztela. Da, edo hil, edo trafikanteren eskutan uzten ditugula. Ez dute aukerarik, haiek helburua da askotan bide bat markatuta dutela eta bide hori errespetatu behar dela eta segitu behar dutela aurrera. Baina bide honetan ze bide irekitzen zaiela eta nola irekitzen zaien bide horiek. Eta bide horietan ikusten dugula hor Europa mailako akordio horiek zeren truke egiten diren, argita garbi Espainol Estatuak kriston dirutza hartzen du Europatik gestio administratibo horiek egiteko, zenta milaka eta milaka pasatzen dira Kanarietatik, badakigu, ustut, 2024 lauko urtarrilan 8.000 pertsona iritsi ziren ilabete batez Kanarietan, eta ez dut informazio oraindik bildu, baina milaka eta milaka euro hartzen dute pertsona bakoitzeko. Beraz, Espainol Estatuak hartzen du diru hori, eta diru honekin erabakitzen dute gestionatzea pertsona hilabete bat, bi, hiru,
eta hortik askatzen dituzte, zenta ja legala bilakatzen direnean espainol estatuan, printzipioz espainol estatu osoan bizi normala egiten alutela, gutxienez administratiboki haien egoera konpondu arte, eta hor sartzen dela zuk aipatzen duzun enpadronatzea herri batean, asiloa eskatzea, adin txikikoarentzat izatea babesa, emakumeentzat ere askotan sare prostituzioko sareetatik ateratzea eta babesa izaitea, zenta hori askotan ez dugula aipatzen ez da ere, baina haietako emakume asko bortxaketaren biktimak direla eta ez dutela aukera handirik, beraz, hortik babesten dira gutxi batzuk eta beste guztiak pasatzen dira horrela. Eta hor badaukaguna nik uste salatzeko espainol estatuak egiten duna, zer egiten duen diru honekin, Europatik jasotzen duen diru honekin, ze harrera egiten die, eta guk aipatzen dugunean Euskal Herria, harrera herria, berdin berreskuratu beharko genuke Madriletik edo estatutik den diru parte bat harrera behar den bezala egitea Euskal Herrian eta beste harrera mota bat guk definitutako harrera behar den bezalako bat izateko. Eta hor, ikusi beharko genuke zerretan ona. Eta gero badago, beste aldetik ze bizitzen duten Irunen iristen direnean. Zenta momentu honetan, gurutzatzen ditugun migrante horiek edo pertsona horiek esaten digute gurutze gorritik jasotzen dutela txartel bat juteko Irunera, autobus txartela, beraz, Madriletik gehienetan Irunera bidaltzen dituztela, eta txartela honekin gutuna zal bat, nun badago diru pixka bat, 50 €, 100 €, 120 €, depende nundik etortzen diren, eta diru honekin ba, bizializateko minimo bat, zenta nahi eta nahi ez, espainola estatua, frantzes estatua bezala eta Europa bezala, sistema kapitalista batean gaudela, eta sistema kapitalista honen biktimak, lehen biktimak haiek direla, bizitzeko jan, edan eta lo egin behar dela. Eta hori sistema kapitalistan izanki, derrigorrez, diru pixka bat behar dutela, eta diru hori izateko lan egin behar dutela. Eta bai espainola estatuan, eta bai frantses estatuan, lehengo hilabete horietan, ez dutela derretxorik lan egiteko, beraz. Ez badute derretxorik lan egiteko, derrigorrez sozialki bidaltzen ditugula klandestinitate batera, prekaritate egoera batean, edo lapurketara bidaltzen dira, eta delikuenteak bilakatzen dira, eta delikuenteak bilakatzeagatik argudioak berriz bueltatzeko haien herrira, ez? Beraz, ping-pong bat badago horrela, eta hori espainol estatuan aplikatzen da, baina frantses estatuan oinu gehiago. Eta gero badago muga inguruan dugun realitatea, eta hor nik uste oso kritika atzailea izan behar gira, dela frantses poliziak erabiltzen dituen arma guztiak hor diren pertsona horiek kanporatzeko edo botatzeko atzera. Eizten ari direla, bukanen, ez? Eiztuak dira. Hendaian iristen diren migrante guztiak eiztuak dira. Ez dago aukerarik Ipar Euskal Herrian bizitzeko beltz balin bagira. Eta esaten dut nahi eta beltza, zenta goizontan aipatugu guk txuriak garela eta, bai, ados. Txuriak gira, baina beltzitzateagatik Ipar Euskal Herrian ezin da bizitu normaltasunez. Ezin da bizitu. Kontrola rasistak egunero daude, egunero. Egunero paperak atera behar direla. Eta beraz, legala den pertsona bat Irunen, bilakatzen da eiztua eta ilegala Hendaian. Eta hori ez bizitzeko egunerotasunean ihes egin behar dute. Beraz ez dakiten migrantzaile bat, pertsona bat, etorkin bat, iheslarien bat, klandestinitatean dagoen pertsona bat, ez dakit nola deitu behar dugun, hori ere definitu beharko genuke ze izena ematen dugun perfil ondako pertsonei begira, transituan diren hoiei begira, baina hori da gure realitatea. Eta egunerotasunean guk egiten duguna da Hendaiatik saiatzen polizia baino lehenago hartzen eta eramaten ondoko eta palazen. Ta Irunen badute egoteko baimena gurutze gorrian hiru egunez, eta Baionan ere, Baionako elkargoaren izenean eta Baionako herriko etxeko alkateak
negoziatu du frantses estatuarekin hor egoteko hiru egunez transito moduan bizializateko. Baina Hendaiatik Baionara kriston gerra dute eta pasatzen dute haien egun osoan muga zeharkatzen eta zeharkatzen eta zeharkatzen. Eta hori egiten lortzen ez duena berriz egin behar du, da joko bat balitz bezala, el juego del sagua eta ratoiaren arteko joko honetan ibiltzen direla, eta horri egiten dira dramak. Horregatik nik esaten dut askotan hiltzen dituztela, zenta mugak irekiak balin badaude, denok erabakiko genuke nora jun eta nora ez jun, ez? Eta hori da bizitzen dugun desoreka bat iduritzen zait mugaren inguruan, borrokatu behar duguna, eta errepikatzen dena atal guztietan, bai sozialean, bai lanean. Ego Euskal Herrian sei hilabete pasata gero badutela aukera. Karta gorriaren izenean edo karta gorriarekin badago aukera lana bilatzeko asiloa eskatzen dutenean zehar bezalako programak badaude forma batzuk modu lasaian pausatzeko eta bizia aurrera eramateko. Baina Ipar Euskal Herrian ez dago hori. Frantses estatua ez du ezer. Hor immigrazio lege bat jarri dute frantses estatuan lehengo papera izateko gutxienez 5 urte. Bizi behar du pertsona bat frantses estatuan. Eta 5 urte pasata gero ere, gehienetan ez dute lortuko ezerrez. Ez horregatik, askotan nire autoan sartzen diren migrante horiek esaten dut. Ziurtzarete jun nahi duzutela Frantziara, zenta Espainol estatuan, eta askotan esan behar zai Espainol estatuan, zenta haiek Hendaian iristen direnean, esaten dut, Frantzian gaude? Ba, bai, Frantzian zira. Naiz eta niretzatez, eta Euskal Herria dela, eta leheno aipatu genuen ez, ze herrian gaude nun eta nola, ba, batzutan onartu dut, bai, bai. Lasai, poliziaren gatik frantses estatuan zaude, beraz ez da ezer gertatuko, eta jungo geha mantxo-mantxo, ez? Baina askotan esplikatu behar zaie, zer, nola, nun, eta denbora hori, nire ustez, hartzen balin bagenun Euskal Herrian, eta ez dakit hori, ego Euskal Herrian, modu lasaiagoan egin behar dugun, zenta, nik uste Europak egin beharko luke, lehengo egunean. Europan sartu eta esan, Portugalen, hola, Frantzian, horrela, Espainian, horrela. Europa mailan, sartzen zarete Europan. Bosta sola zaigu nun sartzen diren, Espainian, Grezian edo Italian, ez? Europan sartzen direnean, esan beharko gineke zeintzuk diren aukera guztiak eta derretxo guztiak herrien arabera. Eta horren arabera erabaki. Haiek erabakitzea nun edo nora nahi dute joan. Neri, esaten zait, Portugaleko eskema, ba, joango naiz nire bizia Portugalera egitera. Zer egin behar dut, zer desmartxak eta bideratu. Eta hori izango zen politika migratzaile onargarriago bat. Baina ez da horrela plantatzen da beste sistema batetik. Espainian sartu zira, beraz, asiloa Espainian egin behar duzu. Eta honen truke, Europak emango jo Espainiari kriston dirutza. Eta dirutza honekin Espainiak zer egingo duen inorrez daki. Gurutze gorrian parte bat eman, eta honen bitartez gestionatu gauza batzuk. Beste ONG batzuei, ere, Save the Children bezalako ONG-ei, kriston dirutza hartzen dute bortxaketaren biktimaren inguruan laguntzeko, baina ez da inor pasatzen, irudnik ikusten dugu zer egiten duten, eta ez dute zer egiten, ez dakit ez da nun diren jende horiek. Ez badago, kriston desoreka hor, borrokatu beharko genukena, eta nik uste sortuk badula hor zerbait egiteko, dela Europa, eta hor hauteskunde Europarrak iritsiko direla, eta kriston dirutza egiten dela hortik, Espainol estatutik nola gestionatzen duten hori inorrez daki, Euskal Herrian ezin dugu erabaki zenta gai hoien inguruan estatu mailako gaiak direla ezin ditugu ezer egin honen truke, eta denok badakigu, uzten ditugula juten Irunera eta bereziki Hendaiara, zenta gurutze gorriak bidaltzen duenean pertsona bat Irunera, ez da Irunen gelditzekoa. Hori ez du sinisten ez da minutu bat. Da, pertsona honi esatea, zoaz Irunera, Irundik Hendaiara pasako zira, eta gero Frantzian izanki zure bizia ingo duzula Frantzian nahi duzun bezala baina. Espainiak hartzen du diru bat eta laguntzen ditu migrante horiek juteko frantses estatura. Eta frantses estatuak egiten du hipokrisia berniarekin gauza berniak kalena.
berak baduan negoziatzera, Hendaian borrokatzen dute Irunen gelditzeko, eta guk bitartan atxirutzen gaituzte autoetan migrante horiek laguntzen ditugunean, nahiz eta legala izan egiten duguna, ala ere saiatzen dute kriminalizazioa sortzen horren inguruan, eta horregatik nire ustez importantea dela, azken urte hauetan lortzen ari garen pixkanaka, desobedientzia ekimen hauek alde batik salatzeko politika migratzaileak, baina baita ere kriminalizazioarena. Eta hori oso importantea da, eta aktibatu behar dugu hori, eta indartu behar dugu oino gehiago. Bai muga inguruan, baina bai Ego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian. Eta hoja, eta gero ikusi beharko dugu, ba, frantses estatuan egiten duten politika horiek, ba, salatu, borrokatu, eta guk nahi dugun harrera herri hori, ba, antolatu bai iparraletik, baina baita ere hegoaletik. Eta horri ikusi beharko genuke gehiago, EH Bildu eta EH Baien artean ze aukerak dauden, zenta nik uste administraziotik ere gauza asko egiten aldirela, ba, baitugu herri batzuk, Urruña bezalakoak implikatuak direnak, Biriatu Urruña, gure eskualdean hor muga inguruan baitu gauza asko iteko, eta desoberentzara joan barbalin badugu, nire ustez, ba, aktivismo pixka bat eginez, badugu laukera, ba, Ipar Euskal Herria erakusteaz dela Frantzia, eta Ego Euskal Herria ez dela Espainia, eta Euskal Herrian antolatzeko nahi dugun moduan. Eskerrik asko Inaut, eskerrik asko hiruei. Bueno, tal, esan dudan bezala, orain ja bukatzen joateko irekiko dugu ba ronda, bueno, irekia bakoitzak dituen zalantzak edo gairen batean sakondu nahi bada tarte hori izateko, bale?